Eta nik hoienak esan duen hildotik bi kontu azpimarratu nahi nituzke, ezta? Batetik kaleko pultsua. Uste dut behartuta gaudela kaleak esaten diguna erantzutera. Eta kaleak esaten digunari nolabaiteko irtenbideak ematea hain zuzen ere egituraz aldatu behar dugun egoera honi bide egokia emateko. Eta atzo mugimendu feministak berriro ere esan zigun violentzia matxistari aurre egiteko neurriak hartu behar direla, neurri egiturazkoak hartu behar direla eta finantziatu egin behar direla eta zaintza publiko komunitariorako transizio bat marraztu behar dela. Eta hortan denok garela beharrezkoak. Hau ez dela alde bakarretik egin daitekeen bide bat. Bide honetan egon behar dutela zainduak diran pertsonak, beraien familiartekoak, zaintzen duten pertsonak egon behar dute, mugimendu feministak, sindikatuek egon behar dute, ordezkari politikook egon behar dugu, guztiok egon behar dugu. Guztion artean erabaki behar dugu etorkizunean zaintza sistema publiko komunitario hori nolakoa izango den eta dagoeneko abian jarri ditugun eta guztiok adostu ditugun zaintza sistema horiek nola egonkortuko ditugun eta nola emango diegun etorkizuna. Hori oso garrantzitsua baita. Une honetan Gipuzkoan datorren urteko aurrekontuak aztertzen eta ikusten ari gara eta ezinbestekoa izango da aurrekontu horietan aurrera urratsak eman ahal izatea zaintza sistema publiko komunitario hori egikaritu ahal izateko. Esan dut, badirela guztiak adostu ditugun ereduak, usurbila aipatu dezaket, baina aipatu dezaket gaur biltzen gaituen plaza hau, Hernaniko kulturarteko plaza feminista hau. Hernanin 2020 urtean hausnarketa bat egin zen zaintzaren inguruan. Urte berean, Maitelan jarri zen martxan, hain zuzen ere, zaintzen duten emakume migratuen kooperatibe bat, hausnarketa eginda zaintzaren inguruan, hausnarketa eta laguntza bideak jarri dira bakardadea hautatu ez duten pertsona heldu horientzat, eta zaintzaren inguruko eta etorkizuneko zaintza hori nola nahi dugun jakiteko hausnarketan ari dira. Guk oso argi daukaguna da, zaintza eskubide bat dela, zaintzak duina izan behar duela, eta zaintzen duten pertsona horien lan kondizioak duinak izan behar dutela. Eta Euskal Herria Bilduk horretan lan egingo du. Guztion eskubide bat delako eta guztion eskubide hori bermatu behar dugulako.